Arluxet iztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza. Area, izena, oso tamaina txikiko harrialdeen multzoa, gutxi gora bera 0,4 eta 6,3 milimetro bitarteko alez osatutakoa. Uzeiren sinonimoen iztegian begiratuta, ondorengo sinonimoa topatu dugu area hitzarentzat. Ondar. Hainbat iztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Jose Angel Irigarairen denboraren mugan liburutik, pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testu inguruan kokatzeko. Maite dut arean idatzi eta gero, itsasoak idatzitakoa ezabatzea.